Kaixo guztioi, eskatu didate jakinetik, bizi dugun pandemia honen inguruan, ze ikasgai atera ditzakegun, eta ze prozesu ikus daitezkeen gure gizartean, apur bat horren inguruan gogoetatzea eta nire ekarpentsoa egitea gogoeta kutxa honetara. Eta bueno, ni soziologian aritzen naizen neurrian, saiatuko naiz, batez ere gizarte aldaketaren soziologiaren ikuspegitik, bertan zer ikus dezakegun eta zer ikasgai edo zer irakurketa egin dezakegun zehazten, ez da? Beno, lehenik eta behin, uste dute eztabaida gutxi egon dela horren inguruan, eta badela azpimarratu beharreko elementu zentraletako bat koronavirusaren faktore materialaren ideia, ez da? Badago gizarte aldaketaren soziologian, ez da bai da klasiko bat, zerk eragiten duen gehiago gizarte aldaketetan, edo materialtasunak, edo pertsonaren, esan dezagun, nolabait potentzia subjetiboak, ez da? Ea baldintza material batzuk emanda horrek ekarriko dituen historian aldaketak, edo guk erabakita geure kabuz desberdin jokatzea horrela aldatuko dugun gizartea, edo bueno, gizartean martxan dauden dinamikak eta prozesuak, ez da? Beno, Marxek eta Engelsek idealistekin izan zuten eztabaidatik dator hori, eta bueno, 150 urte doaz honen inguruan eztabaidatzen. Eta nik uste hemen bueno, koronavirusak ikasgai argi bat eman digula beste behin eztabaida honetan, ezta? Eta bada, koronavirusa beste zeren aurretik badela faktore material bat, hau da, gure hezurretan, hezurraragitan sentitzen duguna, gure gorputzean, etxera istera behartu gaituena, bai, autoerantzunkizunez edo estatuaren legeek hala esan dutelako alarma egoeran, eta honek eragiten dituela hasteko gizartean martxan dauden dinamikak eta egiturak eta gizarte konfigurazioak, botere banaketak eta abar argitzen du oso modu garbian. Eta bestalde batetik ere esan dezakegu hori guztia astintzen duenez, bai, lurrikara txiki bat eragiten duenez gure gizarteen azpikorronteetan edo oinarrietan, eraldaketarako potentziala ere, bai, piezak berriro kokatzeko ariketa bat eskatzen duela, eta hor piezak mugitzen diren mugimendu horretan sortzen dela eraldaketarako aukera bat. Beste baldintza material batzuetan ez dena gertatzen, ez da? Bueno, hori azpimarratu nahiko nuke lehenbizi, eta bueno, apur bat datuak ekarriz edo irakurketa bat eginez koronavirusak esan diguna gure gizarteaz, bueno, Estatu Batuetako lan estatistika erakundeak atera ditu datu batzuk, konfinamenduan etxetik lan egiteko aukera duten langileen eta ez dutenen artean, eta bueno, garbi ikusten da, ez? Badaudela klase desberdintasunak. Alde batetik, 125 errenta baxuena duten 125en artean soilik 900ak dauka etxetik lan egiteko aukera, eta errentarik altuena duen beste 125 horren artean 161,9ak dauka etxetik lan egiteko aukera, ez da? Beno, 2011 urtean Italiako ekonomialari batzuek egin zuten ikerketa bat Florentziako familia aberatsenen inguruan, eta ondorioztatu zuten errenazimenduan zeuden abizen berdinak zirela berriro 2011 urtean Florentziako familiarik aberatsenak, boterean hoberen kokatuak zeudenak eta eragin ahalmen handiena zutenak, ezta? Pasa behar izan zuten Lehen Mundu Gerra, industrializazioa, faxismoa, bai, prozesu historiko gatazkatsu oso lodiak, baina hala ere mantentzen zuten beraien kokapen soziala, ezta? Bueno, orduan honekin esan nahi dudana da, badaudela
arnasa luzeko jora historikoak gure gizarteen azpikorronteetan oso sendoak direnak, oso trinkoak direnak, eta bertan pitzadurak eragitea oso oso zaila denak, ez da? Baldin eta baldintza materialak ez badute ala aukera hori sortzen edo hori ahalbidetzen, ez da? Orduan, bueno, nik uste koronavirusak hori esaten digula, ez da, gure gizartearen argazkia zein den erakusteaz gain oso modu gordinean eta erakusteaz gain badaudela joera historiko luzeko prozesuak martxan, ba, bueno, eraldaketa hori ahalbidetzen duela, zentzu interesgarri batean, izan ere, jadanik ikusten ari gara, agian, hau, bueno, larrialdi klimatikoaren edo trantsizio soziologikoarekin, soziologikoaren gaiarekin lotuz, ikus dezakegu nola materialtasun honek edo piezak mugitze horrek jadanik ekarri dituen ondorio batzuk. Izan daiteke mugikortasun mugatua, izan daiteke turismo masiboaren amaiera, edo izan daiteke masa produkzioan, ba, elikagai masa produkzioan ere eten batzuk edo pitzadura batzuk sortzea, ez da? Orduan, kontsumo bajuko errealitate batera hurbiltzen ari garen neurrian, agian egin behar genukeen galderetako bat koronavirusaren krisi hau pasa eta gero bada ea prest gauden gizarte bezala edo bueno, sujetu kolektibo bezala kontsumo bajuko errealitate material horretara kulturalki egokitzeko, ez da? David Harvey geografoak esaten du agian postkapitalismorako trantsizioa nolakoa izango den irudikatu nahi badugu kapitalismorako trantsizioa nolakoa izan behar den begiratu beharko dugula lehenbizi eta ezta eta izan zen ba, prozesu bat eremu ezberdinetan gertatu zena modu nahiko kaotiko eta desordenatuan bai modu industrial produktiboan, modu politikoan, eremu kulturalean, bai, erritmo ezberdinak izan zituen. Eta nik uste, agian, hortik pentsatzea dagokigula, ez da, ari da jadanik eremu material produktiboan esan dezagun eraldaketa bat gertatzen, eta gure etxe simboliko eta kulturala, ba, printzipio edo justizia sozial, ekologiko eta generozko printzipioen gainean eraiki nahi baldin badugu, pentsatu beharko dugu ondo, etxe simboliko kultural hori nola egokitu kontsumo bajuko errealitate honetara.